Sukaldaritzak badauzka bere sekretutxoak. Eta horietako batzuk argitzen ditugu saio honetan, bai, hementxe. Hizkuntzek ere sekretuak dauzkate. Tribuaren berbak saioan gure hizkuntzaren sekretuak azaltzen dituzte. Eta gaur, saio horretako aurkezle bat izango dugu bertan, Izaro Arruti. Eta badakizue, gure hizkuntzaren sekretuak argituko dizkio. Kaixo lagunak, eguerdion eta Izaro, ongi etorri, zer moduz? Berdin, no, ondo? Ondo? Kiken nun gehatu zaizu? Bueno, gaur bakarrik etorri naiz. Gaur bakarrik bai. Ondo, moldatuko gehiare bai, ezta? Bai. Ondo, zukalden, moldatzen zea? Bai. A ber, gaur ze proposatzen diazu, baina orokorrean bai, moldatzen naiz. Bueno, tribuaren berbak, ze saio polita, ezta? Bai. Bueno, tribuaren berbak duela 10 bat urte ere egontzen emisioan, ni garai hartan ez nuen emisioan jarraitu, baina beti bai izan da material bat netzako oso erreferentziazkoa. Eta, bueno, gonbidapena jaso nunean eta nerekin kontatzen zutela. Belarri, oso ondo. Eta, bueno, zuretzako zer da hizkuntza? Zuretzako zer da hizkuntza? Bueno, ni soziolinguista naiz, eta nik beti jendeako laulertzeko esate soziolinguista dela hizkuntzen medikuntza, termometroa. Ordunari interesatzen zaidena da, hizkuntzak nolabait jendearen artean daudenean, hau da, erabileran daudenean, pixkat hor zer gertatzen da. Eta medikuntza, nolabait, badakigulako hizkuntzatzuk beste batzuk baino osasuntxuago daudela, eta pixkat hori interesatzen zait. Zergaiti daude ezberdin... Zemuz da guria, ze osasuna daga, zemuzkoa da. Bueno, programa pixkat horren inguruan doa, ez? Eta bueno, pixkat topatu dugu, programan jendea elkarrezketatu dugu, kalean, adituak, arituak, eta somatu duguna da, bueno, kezka puntu bat badago. Emateu jende gehiago dakila hitz egiten, baina gero ez dela hainbestera biltzen, hortxe gabiltza. Hainbat gauza daude. Baina bai somatu dugu, asko garela, nolabait gure hizkuntzan euskeran normal bizi nahi degunak, ez? Eta jendea dagoela, indartsu, gauzak egiteko gogoarekin, eta grin hori somatu dugu. Aurra enbiarko dugu. Eta bueno, hizkuntzalari ere basea, eta guen aurkezle, telebistan, zer moduz? Bueno, erronka berri honekin. Pixkat ikasten. Bai, aurretikan kamara aurren ibili gabean nintzen. Egia da guain pentsatzen jartzen naizela, bueno, bai, egia da txikitan, aurkezpenak, eta hola guztaz hitzaizkiten, da prestatu, apunteak, baina hortik aratago, hola kamara aurrean ezer. Bueno, aiza moldatzen da guztu eta gozatzen, ez da? Bai, eta ikasten. Iertze zaizu. Ikasten. Bueno, dilista batzuk prestatuko ditu, bueno, krematxo bat ingo dut dilistekin, gio lagungarri bat baino gehiokin, eta aldi berian, hemen txibiliko geha. Kike ez dago, baino tribuan ibiliko geha. Bueno, lagunak eta Izaro, garatuko izuet pausuz, nundik nobeliko gehan dilista hauekiteko garaian. Bueno, dilistak egozita azkago gaina, krematxo bat ingo deu, eta krematxo eriteko ingo deuna da, bai porrua eta bai tipolina gurinetan goxatu. Behin goxatuta azkaunian, gehituko jo, piperra utza, bi buelta eman, dilistak eta salda, eta murrizten utziko dugu. Eta behin murriztuta da honian, gatzan puntua jarriko jo, berrinduko ditugu, eta krematxoa listoak hau. Eta gero ingo dituguna, esatean bezala, bueno, topinak, elaguan bezala, topina dituko dugu, nola esango zen euskeraz topinak? Topinak ondo. Bai, Bai, ulertzen da bitarten. Gaineko zerbait. Bueno, ingo deuna da, ogillakin kurruzkarilla, feta gaztakin laukutxuak, ingo deuna da, barrengorrik diala portobelua kasu hontan, hau bizik handola. Ingo ditugu batzuetan salteatu, patata laukitxuak ere bai perjitu, eta pinasik ondo sigortu. Eta gero, puretxo jarriko dugu platerian, eta danetik pixkat jarriko dugu, eta hemen txibiliko geha. Berban, ados? Bueno, azteko eta behin, behitu, ni porroa txikituko eta zutipulina. Lauki txikitanin, baina, bueno, ez da gehiagi txikitu bihar, zatik gero birrinduin behar ditugu. Orduan pusketatzuk haundiak gatzen baina, ez da okuido ikan. Berde pixak endu, sustarrak endu, lendabiziko gerezuk endu, eta gainuntzeko txikitu. Bale? Primeran, txikiakin. Hobeto moldatze zean egin, bihatzik ez harrapatu, bale? Bale, primeran. Bueno, badakit hizkuntza mordo bat menperatzeitu zula. Bueno. Zenbat hizkuntza menperatzeitu? A ber, menperatu.
Zerri ditze zaio menperatzen, bai, jende asko galetzen. Izan, zuzen bat izkuntzak izkizu. Bueno, nik ingeles eta frantses filologia ikasi nitun. Bai. Orduan, horiek esan dezakegu, menperatzea ditutela. Diploma eman ziaten, eta horiek bai. Baina, bueno, nahi gero interesatzen zaitena da, bueno, nire lagun min batek esaten du hizkuntzen harreman balioa. Hau da, nahi hizkuntzak interesatzen zaizkit, bueno, harremanak ematen dizkitelako, jendea ezagutzen detelako, eta horrek ematen diten esperientzia. Orduan, badaude hizkuntza asko, bueno, menperatu ez, maila nahiko baxua daukat, baina interes handia daukat, hizkuntza horrekiko, hizkuntzari hitz egiten duen komunitatearekiko. Orduan, erantzun bat ematearen. Noiz da menperatzen zuen hizkuntza desatezu. Menperatzen dut. Zer da, elkarrizketa bat eraman behar dezu, irakurrita ulertu behar dezu. Gozea daukazu, jan nahi dezu, eta komunikatzeko gaizea ze bazkaldu nahi dezun. Hori ni bastar guztitan dakititen mimika bideoz jan moldatzen, Bai, jazta. Baina, ez da orduan, ez dakit. Badaude hemen, ez dakit. Azterketa bat. Bai, mailak daude, noski, bai. Bueno, azkenean, hizkuntza da komunikazio tresna bat. Eta askotan esaten batzuk, maila oso baxuarekin lortzen dute komunikatzea. Budi gabe. Orduan, bueno, nire kasuan, hori badaude hizkuntza batzuk, gehiago menderatzen ditudanak, eta igual izango nitzake gai, nik zer dakit oso gai tekniko baten inguruan hitz egiteko, eta beste batzuk balio diate, harreman batzuk sortzeko, eta jendearekiko gertutasun bat edo sortzeko. Eta, bueno, saiatu izan naiz, bizi izan naizen tokietan hitz egiten diren hizkuntzak beti nikasten, beti ez da evidentea, ze juten zera Frantzia eta esaten dezu. Saiatzen behitza komunikatzen, da behekin alegintzen ez da. Bai, zerbait. Eta hori, pixka bilatzen, ze karo, Frantziara juten zera, eta, frantsesa hitzengo da. Bueno, segun zezokitan, frantsesaz aparte beste zerbait egon liteke. Ze hori da ohikoena, ez? Gaur egun, gizarte edo komunitate monolingueak, edo hizkuntza bakarra hitz egiten dutenak, hori oso ezoikoa da, ez da jada existitzen. Orduan, hori pixka sensibilidade hori eukitzea. Egitea da, inglesa pixka eta idala bilakatzen munduko hizkuntza bat bezala, esango genuke? Bueno... Azkenian bai, ez dakit, frantses batekin zaude, o ez dakit, italiano batekin, o portugues batekin da etxea ulertzen da, azkenian inglesa jutegea, ez da? Bueno, portugesan da gaztelanian artean ere ulertu daiteke. Bai. Baina bai, ezin da ukatu ingelesa bihurtu dela, bai maila ekonomikoan, bai maila akademikoan erreferentziazko hizkuntza, ez? Eta, badakigu hizkuntza batzuk bihurtzen direla erreferentziazkoak edo hegemonikoak edo handiak, ez hiztun asko dituztelako jatorrian. Hor daude faktore asko, ez? Sartzen da, geopolitika sartzen da, boterea sartzen, gauza asko, faktore asko. Baina hori da egilare izan desuna pixka, igual gaztelera itziten bazu, azkenin belarri pixkat iten bazu, katalanakin jarritezea, edo italianoakin ere bai, ez da? Bado hizkuntzak, adar berdinetik datozenak eta orduan erresago harrapatzen dianak, ez da? Bai, hor ere badago mito bat, ez? Mitoa esaten dela, hizkuntza erresak eta zailak. Ja, segun zen entzat, ez da? Hori, segun eta ze oinarri daukazun, ze hizkuntza dakizkizun, ze motivazio daukazun. Derrigortutari baldi bazei ikasten, seguro dala zaila. Seguro, dana bizitzan, dana. Maite mindu baldin bazea eta bestea bizkun. Nahi gabe. Tita. Baina, adibidez, juten bazean mandarin batea ja, beste arlo batea jutezea, ez da abecedario bat, ez dakit, bai, ja, askoz gehiago sartu bertzeala historia hortan, ez da? Bai, eta kulturan, eta, da beste koska bat. Eta ere bai, egitea da ere bai, igual hizkuntza bat baino gehiago dakizuenak, hemen erresa da Euskal Herrin, bi jakitia, batzuk 3, beste leku batutan esan duzun bezala hizkuntza bakarra izaten dute, baina behin zu bezala 5, 6, ez dakit 7 hizkuntzari iriste zenean nik uste dira erresago izango alare bai beste baten sartzia, ez da? Bai, eta ere, nire kasuan behintzat erabakitzen duzu pixka prozesurin nola nahi dezun egin. Batzuk esatu dute, nik hasi egiten dut, musika entzun, pixka belarriain, eta gero pixka gramatika. Edo ez, nahi funtzionatzen dit, topera astea. Dena, gramatika, hiztegia, dena. Zein da zure kasuan? O pelikulak ikusita subtitulatuak eta igual harrapatzen jun, o... Nire kasuan nik neukan txikitan ingeleseko oso irakasle hon bat. Nik izugarri ondo pasatzen hon ingeles. Ondo moztu dut. Bikain. Vale. Ez da erresa, bi gauza batea. Neukan ingeleseko oso irakasle hon bat. Eta nik ikeragarri ondo pasatzen hon ingeleseko klasetan. Asko ite horrek bai, ez da? Bai, hon esan hon. Eski hori, ni zerbaitik bukatu dut hemen hizkuntzak ikasten. Ondo pasatzen nolako. Eta gerora ibili naizen proiektu askotan ere elementu hori izan da nahiko zentrala. Bizipen positiboak, jende jatorrarekin inguratu, hizkuntza nolabait beti horre egoten da, eta horrek bultzatzen da. Orduan lehenengo bizipenak,
Eta gero ja pixkat bai jarri behar da, bueno. Jo esan desuna, bikotia balin bada laguntzaizuna zenba bikote topatu behar dituzu, ezta? Ja, Erasmusak eta olakoak inbardia, eta inditugu lakoak. Bueno, hemen, lehendabiziko urratza indeu, Gurinetan goxatzen jarri barazkek, hau bai, ondo goxatuko deu, zatikan hemen lortzen deun karamelua eta hemen lortzen deun sustantziak, zapore harra emango jo gure krematxua eta hau urratz garrantzitsua da. Zatikan, barazki beti goxatu inberdia. Bertako azukrek eta ondo karamelizatu, eta zapore hori gio notatzeko plateria. Bueno, eta hemen indeuna da, lehendabiziko urratza indeu. Eta ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo gea. Ados? Zehazki Iruñera jungo gea, Labara jungo gea, bertan jatetxia dao, eta 100 platera prestatu dugu. Guazen ikastea. Eguerdion Joseba, ni Jasmin naiz, Iruñan gaude, ni Labako kidea naiz, eta orain aurkeztuko dizuet Labako proiektua eta Torrino Berriaren sukaldea. Goazen barrura. Proiektua bera sortu zen 2020an pandemiaren erdian, non pertsona batzuk Iruñerrian erabaki genuen batzea, proiektu bat sortzeko, ez genekin oso ongi zer izanen zen, baina hor batu ginen, genekin Gazteluko plazan zegoela txoko bat, zegoela aukera zerbait egiteko euskararen alde. Zegoela falta bat, ostalaritzan eskaintzeko euskaraz, eta baita ere eskaintza kulturara euskaraz. Eta, bueno, hausnarketa eta hainbat bileraen ostean, 2022ko urtarrian zabaldu ziren ateak. Eta horrela zen hasierako Laba, modu ez profesionalean, hori esan behar da. Eta horrexegatik, aurtengo 2025ko otsaian, erabaki genuen ateak istea, baina modu temporalean obra bat egiteko. Eta 2025ko azken irailean, berriz zabaldu ziren ateak, espazioa berrituarekin, egokituarekin, alde batetik mantenduz Labako esentzia, hau da, eskaintza kulturala, eta beste aldetik, bai eskatu genuen laguntza, eta zentzorten txertatu zen Torrino Berria, ostalaritza enpresa, sortu zena proposa Labarekin bat egiteko eta eskaintzeko eskaintza gastronomikoa euskaraz ere bai. Bezeroi dagokienez, egia esan ikusi dugula evoluzio bat. Guk ireki genuenean, zabaldu genuen gure zirkuluan, orduan etortzen zen jendea, zen igual jende euskalduna, jende euskaltzalea, edo gure jendea, gure zirkuluko jendea. Aldiz, aurtengo berrikuntzarekin, egia esan ikusi dugula profilaren aldaketa bat, onerako, esan nahi dut, kaso jende gehiago hurbiltzen da, eta behin sartuta harritzen den inoiz ikusitako toki honekin, egia esan, hemen adibidez daukagu, deitzen den listening bar, musika entzuteko txokoa, barra polita, oholtza, orduan behin ekarria, jendea geratzen da, eta ikusten dugu, hizkuntza asko aditzen diren txokoan, baina gure lehentasuna da murgiltzea euskarazko espazio batean. Orain pasako zarete gorkarekin, Torrino Berriaren sukaldariarekin, eta bertan egingo duzue bere errezitaren bat. Gaur egingo dugu botborraja itsasoan, bai? Da pintxo bat daukala mezu oso polita, ez? Zer ari garen egiten itsasoarekin, eta da kutsamena, eta hau da azkenian, ez? Plastikozko itsaso bat sortzen ari garela, eta orduan da pintxo bat oso reivindikatiboa, bai? Egin behar dugu lehenengo gauza da gure kupula, ez? Gure tempura fermentadarekin, jarriko dugu kasu bero batekin, eta sartuko dugu majauan, eta frigituko dugu, estera bat egiteko. Majau hau da kinoa deshidratatuta eta bakaiuko azala. Esfera daukagunean, egin behar duguna dira kokotxa batzuk, pilpilean egingo ditugu, eta gero turbinatuko ditugu eta gel bat prestatuko dugu. Badaukagunean kokotxako gela sartuko dugu esferaren barruan. Gure jatetxean saiatzen gara ia produktu guztiak kilometro zero izatea, ez? Orduan lan egiten dugu hemengo jendearekin eta Euskal Herriko jendearekin.
Orain txirlak hartzen ditugu eta egingo ditugu marinela saltza batekin. Haragia kenduko diogu eta saltzarekin egingo dugu gel bat. Hurrengo pausua hartuko dugu gure borraja eta egingo dugu gel bat. Hartuko dugu borraja guztia, ostoak eta taio eta dena, eta egingo dugu pure bat urarekin eta baratzuri batzuekin. Hurrengo pausua da borraja garbitzea oso ongi eta egostea. Egosi eta gero sartuko dugu esferaren barruan. 5 minututan borraja badaukagu egosita, oso gutxi egin behar dugu. Borraja oso barazki fina da eta kontu handia izan behar dugu egostean. Gero, hartuko dugu borrajaren ostoak eta frigituko ditugu. Azkenian, gure pintxoa dauka 4 teknikaz berdinak pintxoaren barruan. Eta pintxoa apaintzeko azken gauzak da txirlaren haragia, gamba kristal bat, eta gero ere bai dauka limoizko esfera batzuk. Bueno, Joseba Laguntxoa, hemen daukazu gure borraja itxasoan, aber noiz etortzen zaren dastatxera, bale? Mezu polita dauka eta pintxoa ederra da. Venga, aio! Aupa Jasmin, aupa Orka, eta ze pintxo egin due? Dotoria, Krema horiekin, gero indezun beste kapsula hori ze berezia, bezarka da hundi lagunak eta jarraitu goxatzen da goxatu arazten. Gu horian jarraitu hemen, a ber, ze kontatze igun hemen izarok. Gauza asko askata kontatzeko. Bueno. Zu galdetu. Hombre, irrikitan gaude, jakiteko. A ber, tribuaren berbak. Esan dezuguen dela 10 urte, bueno, aritu ziala, zenba zaio intzian ordu? Garai hartan 60 intzian. 60. Osa, denboraldi batzuk. Denboraldi batzuk. Hoien artean, 5, 4, zalantza sortu zait? 5 gaztelaniaz ere bai. Azkean ikusi zalako, tribuaren berbak bada saio bat euskeraren eta hizkuntzen ingurukoa. Bai. Entretenigarria eta divulgatiboa. Eta, ikusi izan beharra, bazegola ere hor publiko bat, euskera ulertu ez arren ere, interesa zeukana euskeraren inguruan. Dudi, gole. Hori askotan uste duguna, baino gehiago gaina, ez da? Zenbat aldiz gertatzea hemen daudenako, bertako dianak eta kostatzen zaioela, mintzatzen, kostatzen zaioela, eta kanpotik etortzen dira atzerritarrak eta, hau ze altxorra dakazu hemen eta gustatzen zaie mordoa gure historia, ez da? Bai, zentzu hortan, euskararen aldeko jarrera positiboa nabarmena da. Hau da, gero esaten degunean ez, euskararen egoera, normalean utxuneak gehiago egoten dira, erabileran eta entzuten dan. Baina jarrerak normalean aldekoak izaten dira. Bueno, ez dizuta lan eman. Hemen inberdiazuna da, 3 ale batzu jatea, eta laukitxotan in, bale? Venga, hoi zure kontu. Eta, zenbat saio inberdituzu aurten? Orduan, aurten inditugu 12 saio. 12 saio. Bai. Iten aizeate, oia inda azkazu, prestatuta, inda. Jope, ona. Eta, nondik no ebiliko zeate? Beida, lehenengo saioa... Baki lehenengo saioa, puntzatela Inglaterra, ez da? Bai, programa hasi dugu Londresen eta bukatuko dugu herrialde katalanetan. Londresera zergaitik joan ginen. Pixkan nahi genuelako kokatu euskera munduko hizkuntzen artean. Eta Europako hizkuntza gutxituen artean. Zenba daude? Nun? Europan. Europan ez dakit esaten. Munduan, nahi bat zuzango ez. Munduan zenba daude? Munduan, beti esaten da, 7.000 hizkuntza inguru. 7.000 daude. Hori da. Eta hor badago datu nahiko, harrigarri bat, jendea, harritzen duena, ez dakit jada entzungo zenun. Baina hor lehen esan etena, soziolinguistikak neurtzen du pixko bat hizkuntzen osasuna. Orduan, esan genezake... Zenba harren postuan gaude, nun gabiltza? Beira, iztun kopuruaren arabera, beti pentsatzen gola, euskera ze iztun kopuru gutxi. Gauza da, badaudela hizkuntza batzuk, gutxi batzuk dianak, dauzkatela iztun mordoa, eta gero daudela pila bat gehiengoak oso iztun gutxi dituna. Eta euskerak 1.000.000 bat iztunetik gora ditu, orduan esan dezakegu, euskera dagoela munduan iztun gehien dituzten hizkuntzen 10% horretan. Baina, hizkuntza baten osasuna ez da bakarrik iztun kopurua, faktore asko dira. Baina, esatezuna ez da, gehiena itzeiten esatea beti... Txinuena dana, ez da, mandarin? Ingelesa, txinua, gero ere... Txinuak egin adialako behaiek, ez da? Leku gutxian, baina asko. Batzutan ere iztunak, baina zer da, beraien ama hizkuntza edo gerora ikasita. Ja. Bueno, ez da erresa. Vale, eta orduan osasun hori, nola neurtzen da? Zen musko osasuna dakan hizkuntza batek? Osasuna, faktore asko daude esan deguna, ez? Iztun kopurua,
badago jarrera, ea jendeak ze jarrera dauzkan hizkuntza horrekiko, dago ezagutza, eta bueno, batzutan ere hor ere badago, zer da ezagutza, zer da hizkuntza bat jakitea. Zuk jakin dezakezu, eskolan ikasi dezulako. Zenbat dakien, o jakintza munduan zehar zenbat jende baloratzen duen edoz? Ez, jakintza, zen maila daukazun, hori, idazten, irakurtzen, hori da, ezagutza. Jo, gero, batzutan igual, uste dugu ezagutza badaukagula, baina gero esaten digutenean, baina ze hizkuntza eta moldatzen zea hobeto. Hori ja... Hombre, nik ama hizkuntza, zorionez, bai, euskera dakat. Eta hola pentsatzen dut. Eta hola aritzen naiz, eta gauza gorti pasatzen eskit beste hizkuntza batea pasa baino lehen. Baina horrela ez geha inbeste, ez da? Hoi da. Eta azken finean osasuna neurtzen da funtzioetan. Hau da, hizkuntza bat egoera normalean egote edo hizkuntza normalizatu bat izateko, bete barko lituzke funtzio guztiak. Ona etorri, programa bat euskeraz grabatu, gero, jun behar banaiz nik zer dakit, paperen bat egitea osasun arlokoa, egin ahal izatea, administrazioa jun, eta euskeraz egin ahal izatea. Aixia hizkuntza hortan. Bueno, funtzio guztiak betetzea. Eta momentu honetan hizkuntza... Eta hor zemuz da euskera, emateu baiet, baina nire kezka dazkat, ez da? Askotan bai, dazkau ia nahi ditugun gauza guztiak euskeraz, baina ez bihar genituna bezain beste osasun hori hain izateko, ez da? Eta bueno, eremuaren arabera. Tokiaren arabera, ez? Euskerak badakigu, euskera oraindik ere ez dela ofiziala Euskal Herriko, bueno... Bai, bazter guztitan. Bazter guztitan. Orduan, bueno, segun eta zein gurutan koazean, euskeraren osasun hori ezberdina izango da. Eta, bueno, saioetan ere hori saiatu gera erakusten. Hau da, Euskaldunen perfil ezberdinak. Eta, leheno, bueno, hasi geha. Hori erakusten hasi zatela... Nundi noa ebilizaten, baina Londresetikan noa pasaseate. Orduan, saioak 12 saio dira, eta hoien artean, batzuk dira adibidez, hartu ditugu, euskera hitz egiten den, 7 probintzietako batzuk hartu ditugu, eta hoietako egoeretan zentratu gera. Bertan, euskerak ze egoera daukan. Beste batzutan adibidez, hiztunen tipologia ezberdinak hartu ditugu, gazteak eta euskera. Edo... kanpotik nola ikusten gaituzten, ez? Adibidez, beste hizkuntza batzuetako hiztunek euskararen egoera nola ikusten duten. Hitz egin dugu ere euskararen markaren inguruan, hau da, jendeak ze ideia eta ze referentziekin lotzen duen euskararen marka. Eta, ze atera da hor, adibidez. Ze atera da hor. Euskal Herriko, hasiko geha, bastar guztitan, nola dakau? Nunda oso kolokan, nunda oia hobeto, nunda ondo... Bueno, ondo guztiz osasuntxu, esan daiteke, oraindik ere ez dagoela inun. Horre asko hitz egiten da, arnasgunen inguruan ezakit inoiz entzun dezon. Badaude herri batzuk, ez? Oraindik ere erabilera oso altua da, eta esan daiteke hor, euskerak ia funtzio guztiak betetzen ditula. Baina, badakigu horiek oraindik ere, ez daudela guztiz osasuntxu. Baina, guk ikusi deguna da, pixkalden esan dizutena. Txoko guztietan dagoela jendea, indartxu gauzak egiteko gogoarekin, ekimen pila bat egiten ari dela azken aldian, eta beti egin izan direla euskararen alde. Eta, bueno... Eta nun beharko zen bultzaka da ehar bat. Edo nun da Euskal Herriko 7 probintzik esan dituzunean, ez dakit iparralde badakiu kilikolo ibiltzen dela, ez dakit gero beste gure... Bueno, kilikolo ibiltzen dela horre batzutan guk ere eukitzen ditugu, ez? Aurre iritzi batzuk. Iparraldean nola ez den ofiziala, hor kilikolo. Baina agian gero jarreretan edo hizkuntzaren aldeko ekimenetan, hortxe da biltza, jotasu. Eta gero ez dakit, nik beti esaten dut ez, eta niretzako maila pertsonaren ere ala izan da. Hizkuntzen bizi berritze hortan ekarpena egiteko, modu asko daude. Eta ni ere bizitzan zehar jun izan naiz ezberdinak probatzen, ez? Ondia momentuak bizi berritze hortan buru belarribili naizena, gau eta egun, implikazio handiarekin, ardura handiak ere hartzen, eta hor, duela pare bat urte ere, ezagutu nun, lagun batek hor Katalunian antolatzen zitun, hizkuntza gutxituetako hiztunentzat, berak deitzen zion, retiros de lenguas. Eta berak pixka lantzen zuen, noizbait jarri gera pentsatzen, edo arreta ipini dugu, hizkuntza gutxituetako hiztunak izateak, edo aktivista ez, hizkuntza aktivistak izateak, ze maila emozionalagoan zer suposatzen duen, ze ardura hartzen ditugun, ze karga emozional daukan horrek, ze exigentzia ez,
Ze, bueno, azkenean hizkuntza gutxituetako aktivista izateak edo, bai implikatzen du beti injustizia sozialetatik oso gertu egotea. Eta beti ardura, ez dakit ez, moral hori edo, bueno. Orduan, bueno, horrek ere eragin handia izan zuen ere hizkuntzen aldeko aktivismo hortan, eta uste dut gaur egun... Eta zer atera zenun hortikan? Bueno, beti gure osasuna edo zaintza erdigunean jartze hori, ezin gerala izan zoritxarrez edo zorionez ezakit, 24 ordu aktivistak. Bai. Barrutik erreko galako, eta gero ja, ezta? Eta pixka bat onartzen, aktivismo horretan ere, batzutan badauzkagula gure kontraesanak, zaindu behar degula, taldean egin behar dela beti, ez? Lanketa hori. Bakarrikan urrutira ez goazela, ez da, begitza. Bai, eta nekatzen dula, onartzea, bazkenean olatu handi baten kontra goazela, hizkuntza gutxituetan bizi nahi degunean, eta horrek, karga badaukala, eta ardura badaukala, eta... Eta esan desunean, kanpotikan nola ikusten gaituzten, nola ikusten du euskera? Begira hor, saio bat daukagu nola ikusten gaituzten, kontzeptu horren inguruan, edo ideia horren inguruan, eta horretarako, elkarrizketatu ditugu besteak beste, Australiako, Mexikoko eta Marokoko hizkuntza gutxituetako hiztun batzuk. Urrutio zentzen duten, Juan. Beraiek etorria, beraiek ja Euskal Herrian zeuden. Eta beraiek euskararen kasua ikusten dute miresmenez. Beraientzako erreferentziazko eredu bada, eta bai, ikusten dute, esaten dute guk aurrera egiten dugun bitartean, beraientzako ere esperantza badagoela, eta, niri ere gertatu zait, programaren inguruan, edo programa komentatu didanean, beste, ez dakit, estatu mailako, edo Europa mailako beste hizkuntza gutxituetako aktivistei eta, izugarrizko enbidiarekin. Guk ere nahiko genuke olako saio bat, edo nahiko genituzke horrelako ekimenak. Ikusten dira beste hizkuntza batzuk gure moduan zeudela edo guendala urte batzuk egon diala, eta ez duela gukin ditugun aurrea pausuakin alegia. Igual baldintzak ere ez dituztelako eduki, aldagai asko daude. Baina argi dagona da, beraintzako euskeraren kasua, edo euskeraren bizi berritzea, eredugarria dela. Eredugarria dela. Bai. Hemen bagoaz, txerreki txarraka. Beitu, krematxo egiteko, osagai guztik bertan dazkau, inberdeuna da gero birrindu, iragatzi fin-fina guzteko. Hoizuk, xetu ezun, baldak izu zertako zan hori. Ez, igual esan diazutaztu zait. Bale, zan geoperretxikuak salteatzeko. Bale, geoperretxikuak txikituko ditugu, eta bagoaz aurraka. Eta gero bartean feta txikituko deu, eta pinazik ere bai xigortu behar ditugu. Ningo deuna da beste reportai bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, Eibarreaino, Seiko jatetxia, ikusiko zue, ze gauza eharrak ititun, Japoni harrikutuakin, baino sustantzia eharrakin, oazen ikastea. Egunon, Joseba, ongi etorri berriz ere Ibarrera, hemen Seiko jatetxera, gaurkoan platerre bat prestatuko dizuegu. Torri nerekin. Memoria freskatzeko pixkat, proiektu hau hasi genduan oindala 4-5 urte, eta restaurantia martxan doa, ja 3. urtea izango da zabali dagoena. Eta momentuz oso pozik goaz, jendean erantzuna ona da, eta kanpotikan geroz eta jende gehiago etortzen da, eta momentuz gustora gabiz, lanian. Guk egiten dugun sukaldea, fusio sukalde bat, nun gastronomia asiatikoa gehien bat japonesa, hortan inspiratzen gara gehien bat, baina lortzen duguna saiatzen garena egiten da, hemengo produktua, bai temporadakuak eta gertutasuneko produktuekin, sabore ezberdinak, nun jendia normalian ez dagoen oso ikututa hemen Eibarren eta inguruetan probatzera, plater horiek lortzen egiten ditugu. Etorri ontzen erekin eta sukaldera joango gara, gaurkoan kaneloi bat ingo dizuet ere bai. Venga, segi. Seiko sukaldean gaude eta gaurko honetan aingira temakia egingo dizuegu. Hemen ingredientiak, aingira, foie, alga noria, sushi arrosa, saltza kabaiakia eta sagar konpota. Azteko egiten duguna da aingira zatitu. Behin zatituta, angila, kabaiaki saltzakin lakatu egiten dugu eta labean sartzen dugu.
Holan, pauso hori 4-5 bihar errepikatzen dugu, angilak saltza ondo zurgatu dezan. Behin labetik ateratzen dugunean, egiten duguna da arrozakin nigiri antzeko bat. Temakia berez da kono bat, nun bertan sartzen da bai arroz eta tartarra edo arraina. Guk egiten duguna da gure berzinua. Enbede kono bat, jartzen dugu talo baten moduan jateko. Sushia jendiari pen manteki asko gustatzen jako, naizta ez izan igual ohikuena, eta gero azkenean hemen egiten dugun bai nigiri eta arrol guztiak asko gustatzen da. Urrengo pasua da fuamikuita hartu, zatitu eta sopletiakin erreitzen dugu, pixkat sukaldatzeko. Behin sukaldatuta, sartzen dugu kabaiaki gainean, eta berriz ere, azkenengo ikutua labian ematen dugu presentatu aurretik. Plater honek justo ontxe da plater berri bat, eta egia esan da bezeroek asko eskatzen dute, porque saborez oso potentia da, eta berua danez be bai, ekilibrio hona da egiten dugun menuan. Normalian, jende gazte asko etortzen da, baina jende nagusitza bai hasi da probatzen, eta egia esan da, pixkat aldaketa hori ikusten da, jende nagusitza igual pixkat reazioa zala, bai arrain gordina, guzti zabalako hemen bakarrikan arrain gordina, arraina saltzen genula, eta etorri ganean harrituta urten da. Eta montatzen dugu algan horian, angira, foie, eta gero zagar konpotan puntu batzuk jartzen dizkiogu. Joseba, hemen dakazu gure gaurko platera. Espero taurte mentzat hemendikan ikustia, seikotikan ikustia, platera hau probatzeko, bale? Venga, ondo segi, Joseba, zein du? Hau, Jon, eharra ingira prestatu egena, zenbat aldiz eman ditu, horrela bier, gero foatxo hori gainean jarri, eta eundoko endezu. Beizak, hitza hartzeit, eta semiak ingun hau, manes, amorratu adek, beti, aita, guazin xuxi jatea azte buran, guazin iztak izan jatea, gilengoen ramin jatea, eta, eibarria jungo geha horta. Bezarka da hondi bat, eta urren arte, behitu hemen, ogitxuak, hola, kurruskari daude, hemen inbiar deuna da, dilistak ondo birrindu, bale? Baitu, hau jartzeko baino baitu. Hoi fuera. Egurra, ez erretzeko jargo izutemen traputxua. Hau gainen jarri. Eta ontzi batea bota horren, hemen txetena ondo birrindu. Eta geho, dena bertara pasa eta iragatzi ingo dugu. Ados? Mingaina hemen jargo izutena ondo harrapatzeko gero. Eta hoxe, geho gatzan puntua probatu, eta ondo balima da aurrea, eta bestela gazta pixka botako jo. Beraz, birrindu eta hemendik pasa. Oida. Hemen inbiar detena danik. Sigortu behar ditut pinazik eta barrengorrik ebai. Pasatu behar ditut sartaietikan bazoi pizkatekin. Bale, oso ondo. Bueno, tikekin ondo, ez da? Zenbat ikasiko zen? Dena. Dena, ez da? Dena. Telebistai dagokien ez dugu, kamara aurren ibiltze hortan, esango nuke dena. Artista hutsa da, artista hutsa da. Bai. Eta euskarakin, nagusi, ez da? Nik horre zautzen nuen, nik hori txiskolatan ezautu nion. Ja, nik gara jartan ez, nik hori gerora ezautu. Gazia, nahiz igual ezain beste, baina txiskola da, eta bueno, erki pasatzen urkikei entzuten, bai. Bueno, eta, zuk ensaiuan, bueno, sare sozialetan, zenbat gauza, zetan ibiltzea zehazki? Vale, a ber, ni zehazki programan, bueno, Kikerekin batera ere elkarrizketa batzuk nik egiten ditut. Berezik igual, euskera ez dian beste hizkuntzetan egin ditugunak. Egin ditugu elkarrizketak eta kale inkestak ere egin ditugu gaztelaniaz, frantsesez, inglesez eta katalanez ere bai. Hor pixkan ni ibili naiz elkarrizketa egiten. Gero programa guztitan ere daude kale inkestak. Zizan bar da tribuaren berbak badala programa bat, kontatu nahi duna, pixka bat, jendeak euskararekin eta hizkuntzekin ditun bizipenak eta esperientziak. Hau da, eta saio guztia horregatik dago ere kalean grabatuta. Jendeak kontatu diguna dalako. Orduan kale inkestak ere nik egin ditut, gero saioan ofa hotxak ere badaude, noiek ere nik egin ditut, eta gero sare sozialak. Duela 10-12 urte, azkenekoz emititu zanean, hor sare sozialetan,
Twitterren, edo orain Ixadan hortan bazegoen tribuaren berbak. Baina ze ikusik ez guain ibiltzean egin ez da. Bai, orain beste estrategia batzuk, eta beste eduki batzuk, baina bai, horreren ni ibili naiz, eduki hori sortzen Instagramen, Ixan eta TikToken gaude. Eta orain deguna da pixka saioko edukia moldatu, sare sozialetarako, eta eduki propioak ere sortu ditugu. Vale. Etxea geldikan, lan desente mandizu ez da? Bai, eta ni guztua. Eta zu guztua. Bai. Bueno, eta erronka hundila da, telebistan hizkuntzai buruzko saio bat eukitzia? Saia izan da, errezitea? Ze zentzutan? Ze bueno, ez dakit, azkenian, jendiak nahi du ondo pasa telebista ikusti egun bitartian, divertitu, baina hor azkenian gauza sakondu iteituzu eta horri biltzezat ez da. Egia da, tribuaren berbak material bezala kontsumitu izan detela, eta asko sinisten nola ere eduki, formatu hortan. Azkenean tribuaren berbak da programa entretenigarri bat, kontatzen dugu, errealitatea zein dan, euskaren errealitatea zein dan, modu objektiboan esan dezakegu, baina beti ere baikortasun puntu batekin. Saiatzen gera programa izan dadin ulertzeko erraxa, eta hortarako baizkera ere erraxa erabiltzen dugu, grafismoak erabiltzen ditugu, denboraldi berri hontan efektu bereziak ere baliatu ditugu, azkenan iritsi nahi degulako alik eta jende gehienaren gana. Euskera maila ezberdinak dauzkaten entzat ere egokia izan dadin nahi dugu. Orduan, zailtasuna esaten dezunean, lotura egin nahi nuen beste gabe nik neri formatua asko gustatzen zaitela, eta benetan sinisten detela, eta aurreko denboralditako saioak ere ikusi dugu, Euskal Herri osoan zabaldu direla, erabili direla eskoletan, erabili direla unibertsitatetan, euskaltegietan. Orduan, maila hortan, niretzako erreixa izan da, oso gustora sentitu naizelako bai kale inkestetan, bai elkarrizketetan, eta, sensazioan eukalako iritsi nahi nuela, alik eta jende gehienaren gana. Iritsi zala, eta hor hasi geha, a ber ze noaino iristen gehan, bai. Eta honekin batea, beste gauza asko egiten aizea, ez da? Nori da, guain tribuaren berbak bukatu dugu, grabatzen, orain emesioan dago, eta, ez dakit kasualitatea, baina badaukat anai bat, ere, ikusentzunezko munduan ibiltzen dana. Eta berekin batea, badauzkatu haintxe bi proiektu, laburmetrai bat eta dokumental bat. Laburmetraia pixkat gaia ere, hizkuntzen gaiari lotuta, ez dakit ezagutuko ezun xorieri mintzo zen abestia. Bai, ez? Saiatu gera laburmetrai hortan, pixkat xorieri mintzo zen abestiko protagonistaren egungo berzio bat kontatzen. Hau da, gure protagonista da abesti hortako protagonista, baina egungo gizarte, hiperkonektatu batean. Eta pixkat lantzen dugu, gure protagonista da adineko pertsona bat, zentro batean bizi da, eta zailtasunak ditu bere ama hizkuntzan bizitzeko, eta hor, gonbidatzen zaituztet ikustera, 2026an hainbat jaialditan eta zinemetan egongo da, laburmetraiak mintzo zen izena du. Eta horreko xatzen. Eta hori, beti ere kezka hoietatik, ez? Hizkuntzaren kezka, ze eragin daukan gure hizkuntzan ere zaindua izateak, ez? Adin guztietan, baina bereziki, zainduak izateko beharragian gehiago daukagun adin hortan. Eta dokumentala ere, justu zartze osasuntxuaren ingurukoa. Zorionez, guk eukidegu amona bat oso bizitzeko gogo handia eukiduna beti, eta dokumentalean kontatzen dugu gure amonak eta bere lagun batek egiten duten insersoko bidaia bat. Eta, dokumental hortan ere kontatu nahi dugun, zer dan, zartze aktibo hori, eta zer dan, din hortan, aizia, zer diren harremanak, zer diren maite mintzea, zer dan alargun izatea, zer dan... Eta... modu askotakoa daude, ez da? Zartze prozesu hortan, ez da? Eta hori ere, 2026an nahiko genuke estrenatu. Orduan, azkenean, hizkuntzekin badauka sensibilidade hori, baina sensibilidade horiek azkenean jartzen izkizu betaurreko batzuk, eta beste gauza asko ere, gai sozialetarako, sensibilidade bat uste emate ditela, eta horregatik bukatzen dut horrelako gaietan. Nola horrekin, ezin hobe, ez da? Gehiago? Bai. Vale, a ber. Hori ja dakau, ezin hobe. Beitu, kenduko esunik hau emendikan. Golpetxo batzuk eman. Eta bertara botako deutena, bale? A ber. Kutxarak endo barko dugu, ez? Bai, kutxarak ero bakizu zertako dan.
zanpatzeko, Oida. zanpatzeko. Vale. Gazu hornea bolta, eta nik mingainakin lagurtzi zutan harrapatzen. Mingaina izan dago horrek, Bai, Zauka, hoi asko erabiltzen dugu. mingaina. Nik Bai, mingaina hau, eta bestiare, bai. Vale, nekin zertaz aizina. Bueno, egia esan, oso ondo etortzea, zeatik gan, pues dana ondo aprobetxatzea lako. Oida. Bestela beti hor zerbait gelditzea. Vale, hau listo. Horrela xe, hoi beste aldea pasa, hemen zuak itxaliko ditut, eta bagoaz, txerrek itxarraka. Honi bueltak eman besteik ez. Bai, eta hoi da, zanpatzen bazu hau, behian kontra, zaren kontra, erraxago gote zaizu. Hoi da. Behitu da, kau, ja, feta gazta, txikituta, pinasik, xigortuta, perretxikuk ere bai ondo, eta platera eratzia geratzen zaigu hemen. Erki goaz, mingainai eman, baino, errez eta hain dugu, Bai. Ondo. Bueno, eta asteazkenetan izaten da gainea, ez da? Hoi da. Tribuaren berbak, asteazkenero, miluzen ondoren. Miluzen Amarrak eta ondoren. laurden, hor inguru hortan. Hoi da, Bueno, eta gaur asteazkena, orduan gaur gaubien, bai, tak, hor da gauza joa, ez da? sin falta, hoi da. Sin falta. Baina, bueno, esan deguna lehene bai, Alde batetik badago emisioa, baina, Bai. bueno, sare sozialetan bai bagaude, gero gure web borrian ere sortzen ditugolako laburpen fitxa batzuk, ba, bueno, azken nahiko genukelako ere material hori erabili dadin, ba, esan deguna, ez? Eskoletan, euskaltegietan, bakigu telebista ikusteko joera ere, bueno, aldatzen ari dala pixka. Bai. Baina, bueno, gero, guain, zorionez, nahi deunian, alde ikusi bai, ez da? Hori da. Urrengo gunean ere horrengoa txintxilika, ez da? Hori da. Así que, Bikain. badaude modua gure berri izateko. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5 gauza dazkau. Orduan, behitu. Zure kontu, lagoet. Hemendik pixka bota berrezu. Vale? Patata batzuk, bai. Platera hoi. Bai, platera ni botako izuguen txe. Hau, bota berdet hemendikan. Eta hogei pixkat ere, bai. Eta feta gazta ere, bai. Orduan, lehen esan den bezala, topine jarri berrizkio hemen. Betu, hau da astatu inbiar deu. A ber, nola geratu zaigun. Bikaina dago. Orduan, inbiaretena da nik hau. Bota hemen, oinarri bezala, krematxua, bitu ze fina geratu dan, A ber, bakizu telebistan finak ibiltzeka eta iragatziten du eta fin ba. Fibra gehiago nahi batzu egan, oso ikan jan da barroa, Eharra gatuko zane bai ondo birrinduta. Hemen botako dugu krematxua. Eta zu guain, gehiagi izan gabe, bagoitzetik pixka jartzen, honor dotore. Venga, Jatetxe baten hango batzina bezala, bale? Nastuta... Pixka gentik, irutze zaizun bezala. Venga. Ni perexi pixka moztu behar dut, bakizu, arginano baten gintzabe eta berde gabez ibiliko, ez da? Bueno, eta ordune, ibilbide berri honetan telebiztanek goxatzen naizea, ez da? Bai, aipatu bai, bueno, lantaldea ere ukidegula, bueno, oso profesionala, bai, maila teknikoan eta baita ere, bueno, pertsonalean. Azkenan modu batera edo bestera, ni behintzat sentitu lantaldeak guztiek zeukatela nolaiteko sensibilidadea gaiarekiko. Orduan, bueno, hori lan egiteako momentuan ere somatzen da, ez? Hoi da, tribu bat, ez da? Tribu lanak, ez da? Hori da. Dudi gabe. Así que bai, oso gustora. Hori ere, Euskara bere, txintxilika ebitzea, hizkuntza minoritaria zera, baina tribu aldetik gane bai, hoi gertatzen nahi da, Etxetan, jendia bakarri dagola, bizileuna ez dula ezagutzen, Ai, ama, lankidekin ez dela ez da aurpeira behitzen, oide ikomerik, Katxiz lama, ze garrantzitsua dan, Bai, taldean, gauzak taldean itea, eta... Dudi gabe. Eta, bueno, azkenan hizkuntza ere hori da komunitatea, eta funtzio sozial hori dauka, así que... Jarraitu behar da. Bikain jarraitu, nire pixka bakoitzitik jarri behar baino, ona indezu, ona. Hemen behitu, gazta pixka jarriko jaure bai, zure marra izorratu gabe. Eta, ingo deuna da guain, perexila bota. Ebai marra horren gainetikan, etu. Horrela, xe. Izaro, eskerrik asko, iten dezuen lan guztiagatik. Zuri. Goxatzen jarraitu, garrantzitsua da gudano goxatzen jarraitzeko. Eta mila esker, etortzeatikan. Hori bat, eta placer da. Hori tanto bejin bat. Ona gaurkoan eba indeuna. Bueno, Izaro, esan dakoa, goxatu eta gapian bakizue, ez galdu, tribuaren berbak.